herri inauteriak, iragana, ateioka. Media Bask eta Naiz Irratia. Ebe ni Esteban Borrome, bidajai taja, eta hogei urte, guai aurten ene laugarren libertimendua dut. Lazin dut lehenetik hor niz, baigurako libertimendua badenetik hor niz. Eta zirtzil taldekoa. Eta Maia Kosta, Irisak taja, eta ogoita 9 urte, eta nik libertimendua liseoan deskubritu nuen terminalean Antxon Lukurekin. Alors, hemen bitarengila egun. Deitzen da, baigurako libertimendia. Erran nahi du, ez da erri bat baizik. Zonbat erri bat dira, libertimendu hortan, eta zoin dira bakizie. Beraz, baigurako libertimendua sortu da orain dola 3 urte, 3 urtea ginen dugu hori da, 2021 eta izenak egiten duen bezala, baigurak inguruko erri guziak bahne dira. Egan nahi baitu lemalu deitzen dena lekorne makea lu oso, eta gure eskualdean gehiago, beraz bidajai, Orzaize, Irisahi, Suskune, Eleta, ez baniz jonpatzen. Eta agian ez dut, ialditik batzu bat zuten. Bai, hori da, baina oroko gean baigurako inguruko egiak dira. Egan nahi du, eiten zen, jadanik libertimendia ez... Bai, astapenean libertimendu bat egiten zen lekorne makea eta luosorekin, eta guk gure eskualdean beste bat egiten ginuen, beraz Irisahi, Suskune, Bidajai, eta batu gira, azken finean 2021 libertimendu bakar baten egiteko eta baigurako libertimendua daitu duguna. Eta justuki berbada esplikatzeko, zendako elkartu ziste eta denak batean? Arazo nagusia ustut zela zirtzile eskasa baitzen, eta urte batez beraz inginuen Lemalu eta Xabio deitzen den eskualdea. Eta hor gintzen baigurako libertimendua eta gero beste urteetan atxiki zen. Eta sortu zen duela, bi urte bai, bolantaldea, 2 urte. Eta bolantaldea badenetik bai egonkortu da. Esplikatzeko, ez dute denak ezautzen, zer den libertimendu bat. Berbeda, libertimendia haintzin, bada xanti bate ere, ez dakit, ospatzen duzie, xanti bate nora pasten da? Bai, pixkat esplikatzeko, bada lehenik xanti bate eta gero libertimendua, xanti bate zirtzilen besta da. Eta neguan egiten da, guk nola antolatzen dugun, ostatu ibiltzen gira, kantu batzu, denak zirtzilez jantziak eta kantu batzu kantatzen ditugu. Bai, hori da, xanti bate da zinez zirtzilen besta, libertimendu haintzin. Eta hori da, bai, helburua da etxe pastea, eta hori da, hor dira zirtzilak nagusi, eta gero libertimenduan alderantziz aurkakoa, hor dira bolanten eguna da, egunean zahiten baita, eta helburua zirtzilena izatzea bukaerankoa. Hala. Eta justu gaitzeko, eta ez dakit nola integratuko duzun, baina
Erraiten duen bezala Estebenek, etxez etxe pasatzen gira eta helburua da eske egiten dugu jatekoa galde egiten dugu jendek. Eta hori da egitual zahar bat da, baina egiten zen negoa justuki sasoin horretan serrikia egiten baitzen eta pasten alt baitzen etxez etxe jatekoa galde egiteko. Lehen pasten zen gehiago etxetan, bai ostatuetan, nola egiten duziziek etxetan araria? Bai guk irisakin behiz plantan ezagit dugulaik dola hauai bost urte baino gehiago, hasi ginen etxez etxe, eta kartier batzu hautatu ginetin lau auzo kantoinetan edo mugan zirenak hautatu ginituen, eta hor etxez ibiltzen ginen, lehen egiten zen bezala. Eta azken urteetan formatua pixka bat aldatu dugu eta ostatu ibiltzen gira. Baina, ez da, berdin behiz etxeetara pasatuko gira, hori ez da aldatzen alda. Eta, justu gehitzeko, hor azken urteetan indugu beraz irisakin, ostatu. Eta urten antolatzen ari da, baina entzatuko gira egiten zinez bai guraren itzulia. Beraz antolatuz egun oso bat dantzarientzat, hor bolantentzat, erri. Elkarteetaik pastuz edo etxeetaik edo ostatuetaik. Eta gero atxean xantibate atxikiz, baina nahi ginuke aurten dik xantibate libertimendua egiten den egian egin, ez irisakin egin. Aurten hor seguraskin horrelki eletan izanen da, beraz xantibate aurten eletan egin. Hori pixkat aldatu. Ados, hori zen xantibate eta gero bada libertimendia, beraz, esplikatzeko pixkat simpliki, libertimendian bada dantzan, zerkia, bertxiak ere. Nola pasten da pixkat eta libertimendu bat? Beraz, deia libertimenduaren, jakin behar da, libertimendua ez dela ikusgarri bat, egitu bat da. Beraz, egiten da iaute garaian, basen aforko iaute bat da. Eta helburua zen garaian, eta guai piskatola da ere, gazteak egiari aurkeztia. Beraz, etxeko gazteak egiari aurkeztia. Beraz, bat dira, janen dugu lau partaide nagusi, bat egin behar dutenak plazan, zirtzila, unek badu hitza, eta berak du zikinkeriak, tzarkeriak, eta urtean zer pastea diren alukeri guziak ondatzen, eta botatzen. Gero bat dira bolantak, beraz, bolanta primadera, boterea, argia, berak du udaberriak hartzen. Bertsularia da bolantaren hitza, ez da bolanta mutua da, ez da mintzo. Eta berak du pixkat zirtzilak kondatzen duen basakeria labur biltzen eta pixkat formak emaiten ditu. Eta azkenik musikariak, bolantentzat, bolantak gidatzeko eta batin behin dute bolantekin. Eta hori guzia, anzten dugu usu, baina hori guziak bat egiten du. Eta hori da libertimendua. Bai hori da, eta bolantaren eguna denez, transizioa egiten du negua eta udabehiaren artean. Ados, behar da prestatu aski goiz, uste dut, hasi ziste diadanik, zuk egiten duzu gehiago dantza, esplikatzen duzu pixkat nola pasten da, bada anitz lan? Bada initz lan, bada lan, guai badu hilabete bat baino gehiago asiak girela, biltzen gira hastean behin, aurten igande goizan, baina urtero aldatzen alda hori. Eta hola, bi horrenez haitzen gira, hasten gira ikusten ze dantza landuko dugun, nola, ze egitan emanen dugun, eta antolaketa tipi bat hasten da, beti zirtzilekin ahemana atxikiz ikusteko nola intzinatzen giren denak elgarrekin. Eta gu zirtzilak hasi gira ere, momentuko goiza egiten dugu bakarrik, ebiakoiz goiza. Baina gero egun osoa eta gero asteburu osoa, inberko da. Eta bai berdin, 12ko talde bat gira, 12 zirtzileko talde bat.
eta berdin, bolanteekin eta aurten musikariekin, ez da musikariak integratu ditugu aurten. Ahemanetan goiten gira eta elgarrekin antolatzen da libertimendua. Oston egan duzu, dena bat egiten dila, libertimendia, donc ez dakit nola pasten den, zik egiten duzi zien aldetik eta prestakuntza egan nahi dut dantza, eta zien aldetik, me gero memento batez denak elgarrekin ziste? Bai, errepikak bakotxa bere aldetik tegintugu, zertzeako janeltik eta bolantako janeltik, baina bolantak musikariekin alere aheman tinko batean, berezi batean dira. Eta bai, libertimendua haintzin aldiz, haste bat edo bi haste haintzin iten ditugu errepika orokoak. Halez bi edo hiru uste dut, joan urtean hori zela. Eta horra. Prestakuntza denboran, pentsatzen dut zien artean, sortzen dira gazten artean, giro bat berezia nola pasten da piskat? Bolanteetan ez dakit nola pasten den, bolanteekin, baina zirtziletan hasteko bada giro, beti urte guziz. Bortxaz badira urte batzu sortzen den talde bereziago bat beste urtetan baino. Baina beti bukatzen da, egarrekin abian gira bestat, zinez lagun talde bat sortzen da, azken finan. Eta egin argia da, eta baditugu zirtzel biziki gazte batzu, 16 urte dituztenak edo 17. Eta gero beste batzu ez dutenak utzi nahi, 27 urtetan oino libertimendua egiten dutenak. Eta bera sortzen da, hola, belaunaldien arteko lagun talde bitxi bat. Eta garai batez, bai, esiur, bizki untsa pasten dugu horren aldetik. Bada, antzezlan guzia eta iten dugun etekina eta libertimendua, xantibiat eta guzia, baina bada ere sortzen den ahemana eta lagun talde hori. Eta bai, bolantentzat interesgarria dena da urtero taldeak biziki desberdinak direla. Adibidez, lekorne eta lekorndarrak eta irisartarak nagusi ziren dantzarietan. Aurten eletako hainitz sartu dira, luosoko hainitz, beraz taldea urtero aldatzen da junt. Eta hori da polita ikustean urtero egi desberdinetako gazteak urbiltzen direla, eta ez dela bate jende berdina urtero, behitzen da. Egan nahi du, transmisioa untsa pasatzen dela, belan den artean, hori da? Bai, hori aski positiboki ikusten dut. Atxamaite dut, libertimendua guran untsa egonkortzen dela. Beste erretan ez dakit sobera nola pasten den, baina bada motivazioa, bada gazte hor belaunaldi bat motivatua dena ustut bolant eta zirtziletan, eta guai musikarietan ere. Eta hori seinale biziki hona da. Nahi du egitua plantan emana dela eta bat dira ideiak, entzatzen gira gauzak garatzen. Eta horren aldetik biziki positiboki ikusten dut. Bai, hori da hainitz gira eta beraz horrek egiten du, gonkortzen du egitual hori. Maiten du indar bat. Eta elkarte bat ere muntatu duzi, eta pentsatzen dut, helburua da ez dakit, erresago dela, montatzeko berbada, libertimendia, piskat zendako elkarte hori piskat. Bai, kudeak eta rentzat simpleki, egia ezan hor duela bi urte bolantentzat kostumak sortu ditugula guaurek, eta kostume horien egiteko erresago zen elkarte baten muntatzea. Hortaik sortu da pixka bat kostuma sorkuntzatik. Garazitik eta garazin berri sortu da, dila zonbait urte, libertimendia, eta gero, ondoko egitan pixkat emendatu da. Zien ustez, ukandu arrakasta, askifite, zendako bazen galdera bat eta eskuararen inguruan pentsatzen dut eta iteko zerbait gazten artean, memento horretan? Libertimenduak ene ustez erantzun du huts bati. Azken urteetan, Basena Fajoan zen arazoa da etzela jaute garaian etzen gehiago jauteria ospatzen eta eskola batzutan ere hartu dugu Lapurdiren influenzia eta zanpantzak ospatzen alta Basena Fajoan ez da oina hasi erantzen egitua. Beraz, libertimendua berriskuratzea, enustaz izan da
albidetu du huts hori betetzea. Horra. Bai, hori da gazteak, ni ustez gazteak identifikatzen dira horretan eta... Antzerkia badu leku berezi bat hor libertimendian eta berda pixkat eta berdira gai batzu hautatu, nola pasatzen da zien artean pixkat aski erreski pasten da hori? Bai, gaiak hautatzeko, lehen gauza iten duguna beti da taldia muntatzea. Eta aurten digoiti badugu eramaile bat, gure laguntzeko, gaien hautatzen eta idazketan eta antzesteko maneran laguntzeko ere. Baina bestenaz, urte guztien duguna da gaiak bildu, urte antzeak entzun ditugunak, berriki entzun ditugunak, dokumentu batean biltzen ditugu, eta gero urte goiti improvisaketak egiten ditugu. Zentsatzen gira gaiak elgarren artean lotzen, erabakitzen dugu ze gai nahi dugun bortxaz aipatu, zinez garrantzitsuak diren gaiak, eta gero bada idazketa lan bat inber dena. Eta hortik goiti, antzestu, gauzak gehitu, aldatu, eta gero badira, sortzen diren txiste batzu, piskat errepiketan eta improvisaketetan gauza egingarriak ateratzen dira oso bai, hori xe hor. Eta libertimendian bada, libertate momentu bat, eta nun kritikatzen alden, eta ez dakitu poderea, eta ala ere badira mugak, zer dira piskat eta zin mugak, edo bada, nola egan eta frantzese gaitena auto-santzura bat, edo horako zerbait? Ez da mugarik. Astapenean, lehen idazketetan ez dugu mugarik emaiten. Hor adibidez idatzi behar dugu lehen esena astartean, eta argi eman dugu ez dela mugarik izan behar. Gero bai bortxaz, antzesterakoan irringarria izan behar da, ez bortxaz irringarria, baina mesua izan behar da, mesua argia izan behar da. Eta salaketa pertinentea izan behar da, hori da, pertinentea. Irriaren bidez, edo jenaren bidez, edo berda sentimendu bat sortu eta berda koherentea izan. Ez bada hori, kentzen dugu, baina beraz ez dugu esi edo mugarik jartzen, ez da zirtzila hori da, zirtzila basa da, ez du bere hitza menperatzen, erten du pentsatzen duena, eta bertsulariak du gero hori buru biltzen, eta emaiten ditu mugak, eta zirtzilak ez du mugarik ukan behar normalki. Eta lehen behar bada, aipatzen ziren erriko historioak, eta ez dakit apesa edo osapesa edo horako gauzak, eta guai, aipatzen alda Macron edo Trump, nor nahi, hor ere ez da mugarik, nola? Bai, hori ere da, bortxaz hori adaptatu dugu gaur egun. Lehenago, egin duzun bezala, osapesa, apesa eta erriko boterea aipatzen zen azken finean. Baina boterea gaur egun mugitu da, boterea ez da gehiago errian. Osapesak ez du hainbeste botere, aipatzen dugu beti, baitzira erri historioak kondatzeko, baina gaur egun hori barneratua da, eta aipatzen ditugu mundu mailakoak, Euskal Herri mailakoak, Lujalde mailakoak, beraz Ipar Euskal Herrian pasten diren gauzak, eta garrantzitsuna da zinez oartzean nunden poderea, eta horren arabera dugu gero gaia eta gure arigogia finkatzen. Publikoan aitzinan hartzea bai dantzan edo zirzil bezala, da esperientza on bat ere, eta lehenbiziko aldikotz ateratzen delaikola erri batean eta gazte bezala, zerbait egiten du, esperientzia hori gero bizian eta nola egan eta zerbait ekartzen du, pentsatzen dut? Nik duko erraiten nuen bezala libertimendua terminalean ezagutu dut eta hor duko nire zirtzila nintzen, usera. Eta egia da laguntzen duela zure burua sumitzen, jenden aintzinean mintzatzen, libertimendua kanpoko gauza bada, egen nahi du publikoa zure inguruan duzula, banatu behar dela hitza deneri, inposatu behar dela. Eta segur da, ni hasteko lagundu nuela gerokoan ere begora zure burua segurtatzen, eta gauzak asumitzen, eta erakargarri da enetzat. Ebe nik
Hori da, bai, libertimendua eskolat bat da azken finan. Eta, behin ustez behar janen dut, baina laguntzen du bai plazarat, zure burua plazarat aurkezten. Eta erriko dienda zautzen duzu, zura dineko gazteak. Eta azken finan gaur egun ez gira leheno bezala errietan bizi. Gehienak Baionan gira eskolan izioan edo ikasketetan Bordalen, Tolosan edo ez dakin nun, eta azken finan erriko bestak aparte ez da tokirik nun gazteak elkartzen diren, eta libertimenduak hori albidetzen du ere. Iauteria baino haratago. Eta horren aldetik bai siur, bai permititzen du gazteak, nik hola bizi izan dut, baina asurantza hartzea eta zoi burua siur zaitea, eta horra. Eta justuki sortzen du dinamika bat zin artean eta ahemanak aski azkarrak zin artean eta gero, erran duzu bezala, ezkerreztazkun ziste denak pixkat, ala ere aheman horik segitzen dute gero bizian pentsatzen dut. Bai, segur da, Estebanek egiten zuen bezala, estudioetan bengira Tolosara, Bordalera eta hori guze, eta azken finan libertimenduak permititzen du, adibidez, zure inguruetako gazteekin ahemanen sortza eta egonkortza. Hor aurten eletako gazte batzu sartu dira, ez nire hor ezautzen, Lusoko batzu sartu dira ere gazteak dira, eta nik ez nituan ezagutzen, eta libertimenduari esker gure inguruko gazteak ezautzen ditugu, ahemanak sortzen, eta bai, hori biziki positiboa da enetzat. Bai, libertimenduak albidetzen du egia bizi araztea berriz, azken finan. Eta hori egia da gaztentzat, baina egia da ere heldu diren pertsonentzat. Egitarrek badute zer egin igande batez, otsailean badakite badela libertimendua, eta diten dira, entzuten erriko historiak, eta beste historio batzu. Eta sortzen da, erriko giro berezi hori. Hori erriko bestetan ez baita gehiago sobera berreskuratzen, kabalkadan aparte, behar ba. Eta horren aletik bai, siur erriaren zat positiboa da, hori siur. Justuki publikoa aipatzen duzu, eta pixkat erraiteko nor den heldu, erritarrak hor dira, ez dira denak erritarrak, kanpotik ere heldu dira, pentsatzen dut, eta jakiteko hori beste gazteak, adibidez garrazikoak edo baigurrikoak, heldu dira ikusteat zer egiten du zientzek, eta zik abiantziste, adibidez garrazilat, baigurrikoak, bada konexio bat pixkat zin artean? Nik atxamaiten dut badela libertimendu publiko bat, pixka bat ibiltzen dena libertimenduz. Gu barnegira, bada ordre bat urtero definitua da egutegi bat, pixka bat norden hasten, norden gero, eta gu azken urteetan usu lehenetan ginen, eta ikusten ginituen batzu, beste libertimenduetako gazte batzu urbiltzen ikusteko zer eman dugun, zer salatu dugun. Eta gu berdin, guk bukatuta nahi du ikusi ere bestek zer dioten. Eta beraz bai bada olako joko bat. Bai, justu behar bada kompetizione pixkat zin artean? Ejanen dut ezetz, baina egiazki bada alaike. Ez da bortxaz, dantzarietan ez dakit nola den, bolantetan, baina zirtziletan bortxaz duten gira beste errietan, ez da nahi dugu jakin, gai hori aipatzen dute, ez dute aipatzen, eta horren arabera beti gure burua konporatzen dugu. Eta alde batetik, uste dut untsa dela, ez da jendea diten da, beraz, libertimenduak, baina bestalde, ez dakit ahuntsa noa den, ez da azken finean, helburua da libertimendua egitea. Egiten da, ez gaizki futitzen gira, helburua da itea eta mantentzea. Eta gero, arazoa azken urteetan hortazu hartu gira, da diten dela hainitz ere kostaldetik jendea. Kostaldetik, Sibirutik ere batzutan, Sibirutak batzu diten dira. Eta bilakatzen da, pixkat, Sibiruan bezala maskara da, horako moda zeit. Eta hori, untsa da, eta Euskal jendea diten da, eta
beti positiboki ikusi behar dira gauzak, baina erriko jendea beraz pixkat galtzen da, eta hori ez dut aski begionez ikusten, eta hor erronka da erriko jendea berreskuratzea. Zinez lehentasuna eman erriko jendeari, erriko jendea jindadin, erriko zaharrak, erriko aitamak, eta horra, beraz badala noin ustez. Eta pixkat behar da urgunago joaiteko, bada lan bat folklor blaten barkatu sartzea, memento batez? Bai, guri beldur bada, hasteko ez dugu nahi hori bilakatzea. Egiko egiten ginoen bezala, egiko egitual bat da, eta helburua ez da ikusgarri bat bilakadadin. Beraz behar dugu zinez kasu egin ikusgarri bat ez bilakatzeko, eta zinez egiko egitual bat egon dadin. Eta bai, eta horretan ene ustaz libertimendua zinez erriko jauteria, erriko egituala egon dadin, ene ustaz lehen arma da hizkuntza. Eta hori euskaraz deno, diten alda egoaletik jendea, kostaldetik, siberutik, euskal giroa egoiten deno, gauza irabazia da. Gero hor muga da, jakitea, erriko jendea jiten den, edo bai guratik kanpo den jendea heldu den, jubiltzen den. Baina ustez, borroka, libertimenduaren borroka nagusia da mantentzea, azkartzea, eta jendea badeno, jendeak jiten deno ikustiat, egan nahi du martxan dela, eta gero bai, helburua siur beti da erriko jendeari lehentasuna emaitea. Baina ez dut uste folklorizazio az urbil giren, alaike. Beste ikusgarri eta andana bada, libertimendutik ahunt urrun dena. Eta libertimendua ez dut uste hori denik momentuko. Eta nahi nuke Josu gehitu gauza bat, da azken urteetan hartzen gira ere badela publiko bat libertimenduetan, eta heldu direla usu zirtzilentzat. Nahi dut zirtzilek badute jol biziki jingarri bat, gauzak salatzen dituzte eta biziki jingarria da. Eta gibilean dantza aski simplea zen, leku guztietan gauza bera ikusten da, ez gira hainitz ez da biziki landua dantza gauza, beraz ala, dantza jendea zen urbiltzen hasteko dantzarentzat. Eta baigurako dantzarien bolanten helburuetan bat da justuki repertorio hori obekio lantzea, dantzako obekio lantzea, jendea jindain bai zirtzilentzat eta bai bolantentzat ere bai izan dain gehiago olako horreka bat bien artean. Ene azken galdera, me pixkat egan duzu diadanik, hori zen, nola ikusten duzi geroa, eta lutia da, egan duzu bezala, ostion eskolaren egoera ekin, ziek eta onduko urtetan, pentsatzen duzi segituko duela, eta deia bai guran, eta hemen, basen afagoan, bai? Egan dugun bezala, ostion, ustez libertimenduak erantzun du behar bati, jaute behar bati. Eta behar hori beti balin bada libertimenduak segituko du. Jendea jiten deno, da badela emeia, badela gogoa, eta egiten deno berdin. Beraz, zen ustez bai segituko du. Gero hor dugun erronka azken urteetan da adaptatzea gaur egungo egoareari. Ez da gaur egun egiten dugun libertimendua, ez da duela 50 hirurgei eta urte egiten zen berdina. Ez da gaur egun bada mondializazio gauza hori, ostion egan dugun boterea tokiz aldatzen da, eta hori adaptatu bergira hori hor. Gero, enostaz iraunen du, eta deia ikusi dugu, hor bada bat ziten dena Iruñan, ustut Gipuzkoan ere Añorgan bautela bat, eta edatzen bada, da bortxaz martxan dela eta behar bat irantzuten duela, hori da. Herri inauteriak, iragana, ate joka. Media Bask eta Naiz Irratia.
dakit gauza hainitz ekarriko duen eztabaidari edo libertimenduari buruzko podcast hori. Baina joan urtean libertimendua ospatu ginuen Ixarrin. Eta horren kari ekarri ginuen serriburu bat. Eta berginuen erabili, baginuen estena bat serri bat aipatzen ginuen eta berginuen buru bat. Beraz baginuen egiazko serri baten burua. Eta gero pesta egin ginuen Ixarrin. Eta etzen jende hainiz galitzen, beraz erabaki ginuen auto hartzea, ez da behar, baina hartu du autoa. Eta joan gira itxasurat dozten jaute gaua ere. Eta serriburua ekarri ginuen. Eta gero azken finan serriburua ana antzi. Eta bi haste berantago erriko langile bat gaztetxetik pasa zen eta animaleko usain txarra bazen. Eta apet serriburua egon zen bi haste usteltzen. Eta goxoki gaztetxekoek berzuten dena gero. Euroeskualdeak finantzatua.